Kaixo lagunok, baldakizue zergatik hautsi daitekeen edalontzi bat abesten dugunean? Eta nola ikusten duten izurdeek eta saguzarrek? Honen guztiaren atzean fisika dago, hau da soinua. Hau guztia ulertzeko ikus dezagun zer den soinua, bai eta honekin lotutako fenomenoak eta egunerokoan dituen aplikazioak. Soinua luzetarako uhin mekanikoa da, hau da, ingurune material bat behar du edatzeko. Airea, ura edo solido bat adibidez. Gainera, partikulak edapen norabidearekiko paralelo mugitzen dira. Ohartu, argia ere uhin bat dela, baina elektromagnetikoa. Beraz, soinua ez bezala, hutsean ere eda daiteke. Ingurune material batean dauden partikulak bibrarazten ditugunean sortzen da soinua. Sortutako perturbazio hori ingurunean zehar edatzen da, eta gure belarrira heltzen denean aireko presio aldaketek gure tinpanoak bibrarazten dituzte. Hori dela eta, bulkada elektrikoak gure garunera bidaltzen dira, entzumen nerbioaren bidez, eta soinu bilakatzen dira. Orain soinua zer den badakigula, azter ditzagun soinuaren fenomenoak. Bi uhin edo gehiago elkartzen direnean, interferentzia fenomenoa gertatzen da, eta uhinak gainezarri egiten dira. Bi motatakoa izan daiteke gainezartzea. Uhinak berdinak direnean, interferentzia eraikitzailea dela diogu, eta uhinak batu egiten dira. Uhinak kontrakoak direnean aldiz, ezabatu egiten dira, eta honi interferentzia deuseztatzailea deritzogu. Fenomen honek aplikazio ugari ditu teknologian, esaterako, entzungailuen zarata deuseztapenean. Nola egiten da kanpoko zarata ez entzuteko? Horretarako mikrofono bat erabiltzen da, ingurunearen soinua grabatzeko. Ondoren, uhina alderantzikatzen da, eta entzuten dugun soinuari gehitzen zaio. Horrela, inguruneko zarata deuseztatzen da, eta soilik guk nahi duguna entzungo dugu. Zergatik apur daiteke edalontzi bat pertsona batek kantatzen duenean? Galdera honi erantzuna ematen dion fenomenoa erresonantzia da. Objektu bakoitzak maiztasun natural bat du. Kanpoko indar baten maiztasuna, objektuaren maiztasun naturalarekin bat datorrenean, objektuaren vibrazioen amplitudeak handitu egiten dira. Arrazoi hau dela eta, edalontziaren kasuan, kantatzen den notaren maiztasuna edalontziaren maiztasun naturalarekin bat badator, vibrazioen amplitudeak asko handitzen dira, eta edalontzia apur daiteke. Musika instrumentuek ere erresonantzia erabiltzen dute soinua amplifikatzeko. Gitarraren eta pianoaren kaxa erresonantetan, sokek sortzen dituzten vibrazioak amplifikatu egiten dira fenomeno hau dela eta. Azalduko dugun azken fenomenoa islapena da. Uhin batek bi ingurune banatzen dituen gainazalarekin topo egiten duenean, zati bat bigarren ingurune horretan sartzen da, eta honi errefrakzioa deritzo. Uhinaren beste zati bat hasierako ingurunera itzultzen da. Hau, islapena da. Oihartzuna fenomeno honen adibide bat da. Igortzen dugun soinua objektu batean islatu ondoren, adibidez, pareta edo mendi batean, eta gure belarrira atzerapenarekin berriz heltzen denean, oihartzuna entzuten dugu. Baina fenomeno fisiko hau zenbait animaliaren bizitzan ere ikus dezakegu. Horren adibidea da ekolokalizazioa. Animalia batzuek, saguzarrek edo izurdeek adibidez, ilunpean edo ur azpian orientatzeko erabiltzen duten mekanismoa da. Soinua igortzen dute eta objektuetan islatzen den soinua jasotzen dute distantzia, formak eta mugimenduak kalkulatzeko. Hau da, oihartzuna aztertzen dute. Esan daiteke, soinuarekin ikusteko gai direla. Interferentzia, erresonantzia, islapena, soinuarekin erlazionatutako fenomenoak gure eguneroko bizitzan aurkitu ditzakegu. Fenomeno hauek guztiak fisikak azaltzen ditu. Argi dago, zientzia gure inguruan dagoela, egunero, uneoro, ezkutuan eta agerian.